Mundu osoan ikusten ari gara azken boladan agintekeria eta mutur eskuinaren gorakada handi bat. Arrazoi ezberdina daude horren atzean, baina gure ustez ere horren atzean badago politikatik emandako adibide txarra, praktika txarrak, ustelkeriak eta horrelako jarduerek sortu dute herritarrongan politikarekiko eta demokraziarekiko urruntze prozesu bat. Gurean, Bizkaian ere eduki dugu azken boladan praktika politiko txarren adibide ezberdinak. Aste honetan buru belarri egon gara hitz egiten Getxon egondako gertaeraz, hor polizia miak eta egonda udalean, jauregi baten eraizpenean egondako balizko irregulartasunen santzen bila. Itxasadarraren beste aldean, Santurtzin ere oso fokalizatuta dago egoera politikoa balizko filtrazio batean, oposizio baten balizko filtrazio batean. Ezkerraldean eta Bizkaian badaukagu beste hainbeste adibide. Alonsotiko udala oso egoera ekonomiko delikatuan geratuko da, aldundiak behartu duelako subentzio bat itzultzera, aurreko gobernuak gaizki gastatutako subentzio bat. Hauekin batera ere, buru belarritxe egin dugu azken egunotan ate birakarien inguruan. Josu Jon Imazen kasu mingarria aktualidadea hartu du, baina baita ere ezagutu ditugu ate birakarien fenomenoaren adierazpen berriak, Unai Rementeria eta Andoni Ortuzarren kasuak ere. Egoera honen aurrean, lehenengoz eta behin aitortu behar dugu, ulertzen dugula jendearen haserrea eta harridura kasu hauen guztien aurrean. Praktika politiko eskasa, kudeaketa eskasa, ate birakariak, ustelkeria eta lagunkeria. Gauza horiek guztiak baztertu behar ditugu jarduera politikotik. Eta Euskal Herria Bildutik berresten dugu gure konpromisua politika egiteko beste modu batekin. Uste dugu hiritarrek nahi dituztela alde batetik instituzioetatik erantzunak eta konponbideak. Benetan kezkatzen dituzten arazoen inguruak proposamenak eta soluzioak eskaintzea. Eta beste aldetik aldarrikatu behar dugu politika egiteko beste modu bat. Gardena eta eredugarritasunetik. Eta hori da EH Bilduk hartzen duen konpromisua. Gardentasuna, korrupzio eta ustelkeria zero kasuak eta herritarron beharrak eta eskatzen dizkiguten konponbideak lehenengo planoan kokatzea. Eztabaida antzuetatik ihes egitea eta herritarron beharrak bizitzaren garestitzea, etxe bizitzaren krisia eta zerbitzu publikoak indartzea erdigunean kokatzea.